Egunon, gaur koordinazioa eta erritmoa lantzen duten gorputz perkusio batzuk proposatzen izkizuegu. 3 desafio izanen dira, baina lehenik beroketa txiki bat. Hau, gehienek ezagutzen duzue. Beso bat zentzu batera, bestea beste zentzura. Eta biak batera, beste aldera. Ikasteko erretxena da bat astea goian bat behian, eta kurutzatzea aintzina. Eta sorbaldak pixka bat mugituz laguntzen du. Klasiko bat. Bigarrena, hemen jo, hemen borobil. Hop, aldatu. Erretx. Hirugarrena, zangoak ezker, besoak eskuin, burua ezker. Eta beste aldera. Koordinaketa pixkat, eta berutzen du. Bereziki bizkarrezura. Hala, lehen desafioa beraz. Ritmo txiki bat emaiten dizuet, oso simplea. Hola hasten da. Hori, segidan egiten alduzue. Orain, pentsatzen dut nire eskuinari, eskuinari. Eta mintzatzen naiz. Bat, bi, hiru. Bat, bi, hiru. Bat, bi, hiru. Bat, bi, hiru. Erretxago izaiten alda, adibidez, bazterran eginez. Bat, bi, hiru. Bat, bi, hiru. Bat, bi, hiru. Bat, bi, hiru. Eta zailago, ezkerra. Bat, bi, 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 bat, bat, biru, bat, biru, bat, bi, bat, bi, bat, biru, bat, biru, bat, bi, bat, bi, bat, biru, bat, biru, bat, bi, bat, biru. Bat, bi, bat, bi, bat, biru, bat, biru, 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 bat, bi, bat, bi. Bai? Bistan dena, berriz begiratu gibederuntz, pausak egin, urratska joiteko simple lehenik, aldatut eskuatokiz, eta ozenki mintzatu, eta zenbakiak erran, bat, biru, bat, biru. Bat, bi, bat, bi. Bai? Bigarren desafioa. Denek ezagutzen duzue fandangoa dantza. Agintan, eskuen fandangoa eginen. Ongi begiratu. Esku bat, ezkerra adibidez. Eskuina etxia. Pam, param, pam, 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 param, pam, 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 param, pam, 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 param, pam, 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 param, pam, pam, pam. Batzuek beti ginen dute biziki fite eta erreski. Deskomposatzen dut ala ere. Bai. Eta gehitzen dut hori bukaeran. Pausa. Bai. Lortzen bali badut, akzeleratzen dut. Eta lortzen bali badut, beste eskuarekin.
sakondu nahi dutenentzat, eskuina, ezkerra, eskuina, ezkerra. Pam param pa pa pam param pa pa pam param pa pa pam param pa pam param pa pa pam param pa pa pam param pam pam. Ara, hirugarren desafioa, kasu, xutik, ibiltzen naiz. Ezker, eskuin, ezker, eskuin, esker, eskuin, ezker, eskuin. Bai? Horren gainean, ezkerra jotzean, eskuinarekin isterak joko ditut. Berriz egiten dut, hainitza aldiz. Eta moztu bideoa. Ezker zangoa, eskuin besoa. Luzatzen dut gero, kasu, luzatzen dut. Berdina. Berriz. Berriz egiten dut lehena. Simple. Luzeago. Bai? Oino luzeago. Bai? Galdua bali ba naiz, berriz haste naiz hasieran. Pausa. Luzatzen dut. Luzatzen dut. Eta bukaera. Izaten da. Gehi. Bai? Hori da bukaera. Tam, tak, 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 tam, tak, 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 lehenengo dugu, tam, tak, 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 tam, tak, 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 osoa. Bat, bi. Luzea da, Hori errepikatu eta lortzen baduzue, ibiliz. Akzeleratzen dut. Ara, bizpailu bali mazizte, efektu animaleko eginen du, baina lana eskatzen du. Hiru desafioak, beraz, entxeatu, bat biru, bat biru, bat biru, bat bi, bat bi, bestia, tam, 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 fandangoa, eta hirugarren hau. Kuraia hon, eta aldiuntan, eran, egin duzuena bederen, ikusarte!